Kaixo denoi. Hasi dugu ikasturtea. Aurreko ikasturtea, azkenean koronavirusa dela eta hala moduzkoa izan zen. Eta ikastola osoak sufritu zuen. Zuzendaritzak eta irakasleek ekaina bukaera aprobetxatu zuten plangintza egiteko urrengo ikasturtea nola hasi pentsatzeko. Aurtengo ikasturtea sekula baino lehenago hasi zuen zuzendaritzak, ikusita pandemiaren egoera okerrera egitera zihoala, eta abuztuan bertan ekin zion lanari. Eusko Jaurlaritzak ze neurri hartuko zituen jakin gabe ere oraindik. Irakasleak lanera joan hasi zirenean ere, egoera horretan geunden. Azken batean, 3 astetan egokitu behar izan dugu ekainean egindako plangintza. 3 aste zoro izan dira. Koronavirusa agertu da gure artean. Baina tira, oraingoz behintzat ikastolak berak hartu dituen neurriekin ondo ari gara erantzuten eta neurria ematen du hartu diogula. Lasaitasuna eskatzen dizuet denoi, ikastolako partaide guztioi. Langileoi, eutsi gogor. Hasiera gogorra izan da. Beste edozein urtetan baino, lan gehiago egin behar izan duzue. Dela zaintza direla, ordezkapena direla, azken batean ikasgaiak moldatu behar hori, eta ziur datorren hilabeteak ere gogorrak izango direla. Orduan, hartu arnasa, eta barruan duzuen onena eman, eta aurrera. Gurasoei, izan pazientzia. Badakit egoera ez dela erreza, guraso moduan ere esaten dizuet. Badakit urduritasuna, ezinegona, beldurra, etxe askotan dagoela sartuta. Baina ez gaitzala horrek itxutu. Azken batean, badakit asko ere laguntzeko prest zaudetela eta eskertzen da. Kontua da laguntzarik onena nik uste momentu honetan giroa lasaitzea dela. Gure arteko giro hori lasaitzea. Eta hori da eskatzen dizuedana. Ikastolarengan izan konfiantza eta lasai egon. Egunetik egunera gauzak aldatzen ari dira. Eta azken batean horri egin beharko dugu aurre, pausoz pauso. Denon artean. Baina badakit, denok ahalegina egiten badugu, gure altxorrak dizdiratsu jarraituko duela. Gure altxorra, gure ikasleak, gure seme-alabak.